Eta gaurko txapelduna, txapela emiken etxaun lekue. Lehen hau hori garri, nio, korrotio dira. Aurrera. Orain bai, txapela. Zorionak Peru, bai beste hori be, amaitu da azkenean, hiru saio eder gozatu doguz, txapelketa joanean. Aurkezle sukaldari epaile bertolari, gustora auzolanean. Bertoak beti irabazten dau, beharra ondo eiten danean. Bertoak beti irabazten dau, beharra ondo eiten danean. Behingoan zerbait irabaziko, ta eskaintzeko ze tropela, ieslaritan preso guztiei, bezarkada bat epela. Bertso eskolari eskerrik asko, gara eskola itzela, ta kuadrillari buruz zerezan, segizazue horrela. Hau paizuntzako arraunlariak, talde honen agarela. Aita amata, ama maribe, musu gozoa aldela. Beñat ta Inazio bertxotan ere, hiru batean gara.